Kendu soinua. Kendu soinua. Zeure ordenadorin kendu soinua. Baina, alez, bidei bat da, ez hau zet konektetako, jasen eiz izan dago ez konektetik bidei izan da. Bai, alez bat. Baina da konektau, baina zara bidei izan. Bueno, hasieran montotza gordune plenari, gaur jendetzuen. Lehendabiziko puntua aurreko batzarreko akta onartzea. Dainokadoz, bai? Onartuta. Bigarren puntua, 2023 urteko udala aurrekontuaren kreditu aldaketak. Bai? 4 kreditu aldaketan barri emotietoketan da. Biren kasuan batzordetik pasau da, aldaketa hau eta beste bi ez, bai? Oina esan dugu. 16. kreditu aldaketa ustekabeta, laurak dire kreditu habilitazioak. Horrek esan nahi da, diru laguntza bat jaso dauela udalak, eta orduan diru laguntza horrek habilita hoitzen dago, bai? Diru bat. 16. lotute da ustekabetara, ezbeharrak eta sortutako bideetan ustekabetara, handi jaso dugun diru laguntza batean lotute. 17. Berdintasunean eskidetza proiekturako jasotako diru laguntzaren habilitazioa izango litzateke. Eta 18 eta 19 eskidenak pasatu batzordetik, baina kreditu habilitazioak dira, zenat ez da gastuak eta batetik 18. da, abenduko kuota musika eskolako Pintxuko udalak pasau da bena, konsignatutakoa baina altuagoa izen da, eta lehendik musika eskolarako jasotako diru laguntza partida batean, diru gehiago jaso zana, bata besteagaz konbentzatzeko izen da. Eta 19. Beste diru laguntza bat, justu batzordea eta gero, honek bison barri jaso dugu justu batzordea eta gero. 19. dauka lotura genero ikuspegia udalerriaren antolaketa, hirigintza antolaketan genero ikuspegitik antolaketa horren azterketa bat egiteko diru laguntza bat. Diru laguntza horrekin gainera kubriduko dugu ixe kostuaren 100%. Eta horren habilitazioa. Horretxek. Honek bakarri dire aditzera motekoak. Orduan ez dauki boskatu beharrik eta ez dakitzegu beste zer argitxu beharra edo. Hurrengo puntua 2024ko udala aurrekontuaren hasierako onarpena. Eta postuen zerrendan postu 2 dotazio gana gehitzea. Aurrekontua aurkeztu zen batzordean, eskatu jatzuen ekarpenik edo egiteko, egunetan ez dugu jaso zelako ekarpenik, ez dakite ekarpenen bat, edo guk igual aurkeztuko dugu proposamena, eta gero horren gainean igual ekarpenak egin zenkiz. Hemen egingo dut compartir pantalla, eta ikusitzen da, ezta? Saiatuko naz, aurrekontuari buruz berbaiten aldan eta ulergarrien, bai?
Aurrekontuak osatzerako orduan, kontuan hartu dugu lau irizpide, esan daigu. Bai, batetik elkarrekin eraikitako aurrekontuak izetien, bai, eragile ezberdinekin izendako bilerak auzo batzarretan eta batzorde eta diferentetan jasotako ekarpenak kontuan edukita. Gero bilerak egin dira bai aurrekontu sasoien, baina baitxe bila hauteskunde sasoitik justo fresko aurki gendun azterketa hori. Nahi dugu elkarrekin eraikitako aurrekontuak izetie eta gainera elkar elikatzekoek. Hau da, herrigileak izetie. Herrigintzan eragingo daben inbertsioak, partidak eta dirua izetie. Bigarren irizpide, hauteskundetako konpromiso erantzuna emoteko, ez? Gobernu aldaketa bat egoneran, gure kasuan hartu genduzan konpromiso eta arrastu gendun bide horreri erantzuna emongotzen aurrekontuak. Krisi testu ingurua kontuan hartuko daben aurrekontuak, ez bakarrik krisi ekonomikoa, krisi ekosoziala, zaintza energetikoa, ez? Krisi guzti horriei nolabait erantzuna emongotzena, eta berdintasuna helburu daukan aurrekontua izetie. Honek zesan nahi dau. Edozein inbertzio, edozein gastu egin aurretik, neurri handi batean ondo baloratzie egiten den gastu horrek daukan ondorioa izatie aldan eta berdintzaileena herritarrekiko. Bai, aldan eta herritar gehiengoaren gana heltzea eta aldan neurrian behar esan handiena daukien herritarren gana heltzea. 2024ko proposatzen den aurrekontua edo daukagun aurrekontua da 6.630.000 eta 99,51 eurokoa. Ehuneko 4,2 altuagoa, iazkoa baino, hori ez da egoten politikarien esku, hori beste faktore batzuen esku egoten da. Eta gero baldintzatuta dator, aurreko agintaldian egindako zorraren amortizazioa aurten hasi behar da, bai, kiroldegiaren berrikuntza horrek sortutako zorra, beraz nahiko lotuta dago zati bat, bai? 6. kapituluko zatia lotuta daukagu, 105.927,12 euroko amortizazioa bideratu behar dana. Eta 78.000 euro interesetan. Orduan, hori da apur bat kontestua. Sarreretan jasoko da udalkutzatik 4.211.155 euro, bai, 2023an baino ehuneko 8 gehiago. Gero jasoko genuke bai, 2023ko aurrelikidazio hori kasu honetan positiboa da, gertatu daiteke urteren batean negatibo izatea, kasu honetan positiboa da, beraz beste gehituko jako aurrekontuari, eta gero aurrekontu honek aurre ikusten dau, aurreko plenoan onartu genduzan ordenantza fiskaletan, onartu gendun igoera zergetan. Igoera hori ez da erabatekoa, zerga guztietan, baina ordenantza fiskaletan oroak 1,5ko igoera onartu zana. Gastuei dagokienez, holantxe egongo litzateke ez banatuta, lehenengo eta bigarren kapituluetako gastuak, pertsonal gastuak, hau da, udal behar ginen gastuak, gehi gastu arruntak eta mantenimenduak, hau da, udal eraikinetan eta sortzen diren mantenimendu, argia, gaza, berogailuk eta mantenimendu gastu guztiek hartzen dabe partida edo aurrekontu osoan zatirik handiena. Hortzen duzu, 4 milioitapiko zati zen. Bigarren zati handizena, da hirugarren eta laugarren kapituluak, finantza gastuak eta transferentzia arruntak. Finantza gastuak dira, kontuetan egoten diren horre bakuak kobratzen duzu esan gastuk, interesak eta horrek. Eta 1.206.000 izaten dira transferentzia arruntak horretxek dira mankomunidadeari, beste udal bateri, musika eskola betxik adizbaretsuko udalari, bestelako erakundei, fundazioa, bai? Hau da, beste erakunde batzuetan, egiten dugu zen ekarpen horrek. Urrengo potentiena izango da, 6. kapituloa, inbertzio errealak. Hauxe da zuzen be, kapitulo hau da, udal gobernuak esku hartzen, aukien lehiken kapitulo bakarra, esan nahi, kasi bakarra. Ametxe onartu edo ingenkez aldaketatxoa. Azkenengo zatia, 8. eta 9. kapituluak hau dira aktibo eta pasibo finantzerok, hau isek dira, adibidez, 5.457 euro horrek dira zorraren amortizazioa eta 20.000 horrek dire aktibo pasibo finantzieroak.
Eta gero, kreditu globalerako kapituloan ez da ezer aurre ikusten, bai, gero igual kreditu aldaketan bitxartez, eta zazpigarren kapitulan, kapital transferentzietarako be, momentuz ez da ikusten, gero aurrera ikusiko balitz, aldaketak egingo dira ez. Esan dugu moduan, hortxe horixen agertzen dan, bai, kapitulo horren, zeigarren kapituloan, hauesek dira, bai, 407.357,5 euro honek, udala gastatuko ditu honek gauzetan, bai? Zirkulazioaren eta aparkaleku antolamendua, kartelak, badoak, kotxe elektrikoetzako sistemak, bai? Karteldegia eta antolamendu hori, trafikoarena. Aldezarreko proiektua egiteko bigarren zatia, hasitza dago ja Aldezarreko birgaitzearen proiektua, eta proiektu hori amaitzu indar da, 2024an zehar, eta proiektu horrek ekarriko dau, ez bakarrik proiektua, ez bada plangintza bat, datozen urtietan nola gauzatuko da Aldezarraren birgaitze hori. Baina lehen urratza izan da proiektu bat idaztea. Proiektuaren bigarren zati hori 2024an. Brigadarentzako makinaria, hormigonera eta eurek behar daben materiala, herrialtzariak barriztu eta konpondu, urtero partidatxo bat egoten da, bankua garbitxu, bizikletan egotzeko sistema jartzeko, eta bar. Argiteria publikoan LED sistema amaitzuko da ja esartzen, herri guztizen, falta diren lineetan, 12.000 bat euro. Hainbat eraikinetan, derrigortute dauz, bizitza lineak esartzen horrek dire, teilatuetan esartzen diren kableak, beharginek, hortxe beharrak itxen da benean, seguridaderako. Horrek esarriko dira bekobentan, guagonen eta udaletzean bertan. Horrek dire, hainbat partida. Guagonen be, soinu ekipo barri bat erosiko da, eta gainera gaur jakin dugu, soinu ekipo horren eguneko altu bat, diruz lagundu dozkuela, orduan oso pozik gagoz. Guagonen be, arrisko mai borobil bat egoan, arriskutzu kendu zan, eta horren ordez, beste arrisko mai batzuk jarriko dira jardinean, 4.000 eurotan. Aekako pisuetan, udal lanak dira pisu horrek, eta lehioak barriztu behar dira, lehio barrizekaren jarri behar dira, 6.200 euro. Jaietarako estenatoki modular bat erosi behar da, honetarako be diru laguntza altua jaso dugu, beraz, ixe hauek kubri dute geratuko jagu. Kiroldegian be, sauna barriztuko da, konpondu eta barriztuko da. Auzobiren konponketetarako be, 76.000 bat euro. Hau gainera aurre ikusten dugu, aurrerago posible daukagunean kreditu aldaketa baten bitan erremanentetik partida galtzetien. Alkatetzak gelan bilerako lan egiteko sistema bat, ja jarri dugune, 500 eurokoa ez da, 200 eurokoa, online jente askorekin, kanpoko jente asko gazteta batzen gara, eta online egin iziteko. Bizitza lineak esan dut udaletzean, aerotermia esarriko da, berogailua udaletzeko berogailuak arazoak emoten dauz da, aerotermia sistema esarriko da, eta informatika ekipamenduetarako bebai, 3.500 euro. Guzti horrekin kumplitzen dugu aurrekontuan daukagun partida hori. Orokorrean, aurrekontutako beste partidatxo batzute aldatu duguz, eta honetxek dira barrikuntzak edo, bai? Oinarrizko zerbitzu publikoetan, udaltzain agente bat gehiago gehitu da, aurrekontuan gehitu da, eta RPT-an gehituko da, eta holan, domeketan be, udaltzain zerbitzua emonak izango dugu. Aldezarra birgaitzeko proiektua egingo da, eta datozen urtetako plangintza be proposatuko da. Eta holan, agintaldian zehar be, asmoa da, Aldezarra birgaitzen joatea. Kotxe elektrikoen entzufeak, hemen dauke usanak, orain arte doainik egon direnak, baina ordaintzeko moduan jarriko dira, hori erabiltzen da berak ordaindu beharko dau, eta baloratuko da herriko beste gune batzuetan be esartzea. Azken batean, energiaren eta energia berriztagarrien eta beste sistema batzuena alde egin behar badugu eta ikusten da, gizarte horren alde egiten ari dela, hori moldatu beharko dugu. Katuen inguruan be, eskaira eta kexak eta jasota eta gainera lege bat etorri jakulako katuen kolonien kontrolerako neurriak be esartzeko partida bat gordeko da eta lanean hasi gara ja markinan sortu den alkarte bategaz. Lursail publikoak erosteko bebai plangintza bat egingo da eta 2024ko aurrekontuetan lursail batzuk erosiko dira
Urbaso proiektuaren barruan. Lursail horrek, Barina inguruan, Ogibiotzen dagoz, ura hartune bat dago, Markinako urek hortik datoz, gehienak, eta helburua da Urbaso proiektua unibertsitateaz, Partzuergo eta hainbat ikerketa zentro dagoz hor sartuta, nahi da bena da basoaren zainketak zelan eragiten daben uraren kalitatean. Orduan, zelan eta basoa hobeto zainduta eta basoko espeziak zainduta, uraren kalitatean hobetuko leuke. Horretarako udalak egin behar dau, baso horrek bere ganatu, orduan erosi egin behar dauz. Hori ere egingo dau. Babes eta sustapen sozialetako jardueretan, Lagunkoia proiektuagaz jarraituko dugu, gauzatzen hasiko gara Lagunkoia proiektuari lotutako hainbat ahalduntze zaintzara bideratutako formakuntzak, hitzaldixek eta abar. Berdintasun saileko partida indartu egingo da, bai laguntza teknikoa indartuz eta baita bai ekimenetarako bai partida handituko da. Gazteria eta aisialdiratako atalak bai sortuko dira, holako atal bakar bat, gazteria eta aisialdia, eta diruz apur bat hornituko da, lotuta egongo da bai hezkuntzagaz, hau da hezkuntzari bai partida berezi bat ezarriko jako, eta beste partida berezi bat ezarriko da bizikidetzara bideratuta. Bizikidetza bai diruz hornituko da, eta bizikidetzara bideratuta egingo dira ekimenak. Dagoeneko hasitza gagoz, bizikidetza arazoak sortzen dauen jendearekin bitartekaritza prozesu bat, bitartekaritza komunitario prozesu bat martxan daukagu. Lehentasunezko ondasun publikoetan, EPAko ikaslentzako garraio laguntzak eskainiko dugu, lehen eskaintzen ziren. Hezkuntza zerbitzuak indartuko dira partidetan, oinarri bitartez da hezkuntza herri hezitzailea einez, baina baitxebe hezkuntzagaz lotutako ekintza zehatzak gauzatuz. Wagoneko hitzarmena zuzendu, blindatu eta indartu egingo da, beraz wagonera bideratuta dagoen dirua banatu eginda, bereizi eginda udalarentzako biharra zana eta udalak bere gain hartu behar dituen egitekoak, eta gero udal eta wagon kultura elkarteak bere kabuz eta bere modu autonoman gauzatzen daben bihar hori. Auzoetako jaiak indartu egingo dira, handitu da auzoetako jaietako partida. Kiroldegian egingo dira hainbat hobekuntza, sauna jarriko da, kantza marraztu eta kortina jarriko dira kantzan, pizkinako isolamenduaz hasi beharko gara lantzen pizkinak daukan temperaturagaz lotuta daukausan kexak ikusite, eta gero frontoia liberatu egingo da, frontoiaren erabilera sustatzeko badagoelako demanda bat. Laugarren puntan jarduera ekonomikoetan, auzo taxi zerbitzua indartu egingo da, bidaien muga kendu egingo da, eta hori bat konpentsatzeko handitu egin da baten partida. Hemen bai elkarteak laguntza eskatu dozku kuotak, bazkiden kuotak laguntzeko eta beraz hemen bai elkarte egotenako laguntza handitu egingo da. Turismo inguruan ordenatu egingo da, turismorako eukozan baliabideak ordenatzea falta zan eta lan horretan bai ibiliko gara. Gababusa indartu egingo da. Gababusa indartuko da, orain arte gaba bakarra etorten bazan makinara, datorren urterako 3 egunetan gababusa makinarako zerbitzua egon deixen Eleartibeko beste eskualdeko beste herrixetatik. Eta auzobideen zaintzarako indartu egingo da ez bakarrik zaintza espezifikoan, egingo da bideen inventario bat, partida bat gordeko da bideen inventario bat egiteko, ikusi dugu behar izena auzobideak eta batez bide publikoen egoera zein dan erreala ezagutzeko eta horren arabera bai udalak neurriak hartzeko. Garbiketa IGSB 2023an holan txiki izan eta holan jarraitze erabaki da 2 garbiketa egitea urtean, aurretik behin egiten zalako, 2 garbiketa eta bigarren garbiketa kunetak ondo garbitxute, hori izan da demanda bat gainera oso elkartetatik behin da berriz errepikatu dana. Eta orokorrean, bideetarako partida altzatzea espero da. Eta gero jarduera orokorretan, beste administrari bat, udaltzainez aparte administrari bat gehituko da diru bilketa zailean, behar izan handia ikusi delako. Eta gero udalbiltzarako partaidetza
gehitu da partidetan, udalgintzako partaidetza, eta itzulkina, baloratzen dugulako itzulkina da, azkenean kuota horretatik jasoko dugun onura handia dela baloratzen duguleko. Eta gero nahi izen dut, aipatu gabe ez neban txinai, gasturik ez dabenak, baina ikusten ez direnak, baina hortxe dagozanak. Hau da, udalak egiten daben beharra ez da aurrekontutara limitatzen. Eta hemen gu gaur eskagoz bakarrik aurkeztera udalak ingo daben beharra. Hemen aurkeztu dugu bakarrik gasto bat daukien beharrak, bai? Baina gero beste gauza asko egongo direla, bai? Horien artean, lehen aipatu duten moduan, aurrekontua oso mugatute dago, bai? Ez dauke margen askorik, bai? Gobernutik horrela egiteko, eta martxuan aurreko likidazioa ja egiten danean, remanentea liberatu egiten jako. Eta ja remanentea liberatuta dagoenean, udalak egin leikez bestelako inbertsioiek. Eta orduan guk nahi izen dugu zorrepe hona ekarri apur bat, verbalizatzeko, beste inbertsio batzuk egingo dugu, diru hori, soberakin hori eskuragarri daukagunean. Esate baterako herrigunean, 400.000 euro inguru, joango dira herrigunea bizigarriago egiteko. Eta alde zaharra irisgarriago egiteko proiektu horrez gain, azpiko errotan beste proiektu bat gauzatzeko dagoena eta diseinatze fasean dagoena, hor egingo dira beste aurre lantxo batzuk, bai? Aparkalekuak handitu, murala hor pausokide bloke batek eskatu dozku konpondu dabe blokearen zati bat, eta mural eder bat egiteko aukera eskaini dozku, eta mural hori egiteko aurrekontua behor sartu dugu. Zabala plazan hor konponketa batzuk egin behar dira plazan, berko parkinek umedareak eta daukizalako, orduan datorren urtean proiektua egingo dugu. Elkarlanean, bertako auzokidiekin eta herritxarrekin batera, plaza nahi dugun han diseinatu. Beko bentako kasuan beko bentan espazio arazoak egozan eta batez barrakoietan geunkozan aurreskolako ume txikisek, barrakoi horrek biziraupen mugatu aukirabe eta ja biziraupen hori iraungita aukirabe, eta derrigor ikusi dugu horreri lehentasunez aurten heltzie. Orduan, barrakoiak hortik kentzean antolatu behar izan da espazio guztia. Lan handia egin dugu azkenengo hilabetetan, bai beko benta LHiko zentroarekin, beko txiki zentroagaz, eta Markina BHI zentroagaz eta Guraso elkarteaz elkarlanien, handa gozan espazioak berraztertu eta berrantolatu. Aparteko eta alperriko inbertsio handirik egin barik, ia kapazak ginen elkarlanean hori egiteko. Lortu dugu, adostasun bat lortu dugu, eta hartaraia kendu ahal izango lukez barrakoiek. Faltaiako orain hezkuntza sailagaz hori negoziatzea, udalak ekarko dagoen inbertsioa da, edo zelan baina hezkuntza sailak ikuspegi teknikotik ipiniko eskuz, beran oharrak edo beran eskakizunek. San Miguel ermitan inbertsioak egingo dira, 400.000 euro, baina hau dator aurreko agintalditik diru laguntza bat lortu zen, balio edo bereziko ondarea zaintzeko, berez berbideratu behar izen da, esperantza eraikinerako sana, baina ez dozkuelaga, eta esan dozkue diru laguntza hori mantendu alkendula, beti be San Miguel ermitan inbertitzen basa. Eta, turismoa sustatzeari begira, San Miguel ermita egokitu egingo da. 400.000 euro horrek gorriz dagoz, 400.000 euro horrek jaso endogoz, eta berorrek gaztau egingo dire. Ez dutze suposatzen udalari aparteko inbertsiorik, baina onura turismoan izango litzateke. Eta gero landa garapena eta ingurumenari lotuta, lehen komentatu duten Urbaso proiektuko lurren erosketa, seguramente remanentetik inbarko dugun kreditu aldaketa baten bitartez, eta gero igoz eta larruzera ur hornidura. Hauek badakizue, lehen sektoreko eta gaztandegi importanteak direla, eta ur hornidura horrek kostu handiz eukon, eta orduan negoziazio latz batzuen ondorioz, lortu dugu Eusko Jaurlaritzak parte bat finantzatzea, eta ur partzuergoak beste parte bat, eta udalak hirugarren zati bat, eta nahiko egingarri. Horrek bihar danok, Urbaso eta 1.118.000, 6.000 eta 7.000
euro inguru beti. Ikusten duzu bi berba erabiltzen ditut, bizi eta garatu, bai? Partida batzuk doaz, Markinez hemen gustora bizitzera bideratutako inbertsioak, eta beste partida batzuk, bai, turismoa edo landa garapena, Markinez hemen garatzean lotutako partidak. Eta hori da gure aurrekontu proposamena. Ez da galderarik, oposizioa badakit igual beraen ekarpenak bekarreko ditxure geur. Eskerrik asko. Aurrekontuen inguruen, prozesu ikusten dugunea, prozesu parte hartzaile zabala bat ez da gain. Hau da, Richard Danak ez da beuki okeri beren proposamenak egiteko, helarazteko delai, edo idea batzuk botateko, ez? Ez da gona aukera hori, nendik inora, guk horreko urtietan hori bai sustatu izan dugu, Richard Danek okeri moten, bai? Eta, ikusten dugu hori kasu honetan ez da gain. Gero, sarrerak, aurrekontuaneko sarrerak di, altuenak dago esenak, sekulo partida ondizena udala jasotzen da udalkutxatik, eneko 8 esan daren modun alkatiek egon da, eta sarrera ondizenak egon da, inbertzien atala, ieskuaz konparaute, erdixe besta. Partidan sartzen dena beste auto batzuk egon diaz, eta, kasu honetan, inbertzien hasierako partide asko murriztu da, ez? Eta gero, moduek, ez? Moduek esango nuke, aurkeztu ziren aurrekontu honek abenduak 14, dela aste bete, eta plenora ekartzen da, handik astera ekartzen da plenora, ez? Orduan, landuek euren partetik, baina ez oposizioaz, nola baita esateko, ez? Eta eskartuko genduen urrengo aurrekontuek, denbora gisa eta behar bada beste batzar gisa, aurreko urtietan bi antolakuntza batzarretan aldu ziren, eta, horretarako, uste dut, dizela partida eta aurrekontu dizela, eta pleno udala urteko garrantzitsuenetariko bat, eta merezia bela azterketa bat udalien alderdi politiko bizarratien gehitxeaz. Eta, inbertzinen atalera junde, atatik esaldu daren moduen, posik ikusten du jarraipena. Jarraipena aurreko legealditik zelan bideratzen da, aspektu oso positibo ikusten dugu. Adibidez, Aldezarreko aurrekontu honetan sartute dago zen 207 milioi hortako inbertsioetan partidak aurrekontuan hartzen da nire hemendik hilabetera gutxi gorabehera erabili leikezenetan. Aldezarreko proiektua egitutako prozesu parte hartzaile baten ondorez etorri zen, ideia apuratu lantzen, eta hori lantzen ibili ginen. Landu izan dugu, leharti fundazioaz, estudio bateaz arkitektuena, diru laguntza aurkeztu izan da. Orduen, falta denerako egiten da gehigarri bat, eta hori oso positibo ikusten dugu hori horre ikutzia, inbertzio oso potentu da. Ikusiko da inaldan edo ez, baina, bentsat, proiektu inde ukitzi ez da. Ero brigadak beti eskatzen da bere gauzatxuek, LED argixek lehen dipe, hasi zen urtero aldatzen, jarraitzen dabe aldatzen, eta lineaz de bida horiek, indizen diez aurreko legalizen eta benbe bai. Aeka pizuen lehio berri zena eta eszenatoki modularra guk eskatutuko aurrekontu diez, orduan guk eskatu gendun eta espazean nintzen kreditu aldaketa bitzartez aurrekontutan sartzen ziren, orduan hemen datoz. Eta oso bide partidea ondizena, sekulokiaren ondizena ies egon zen, aurreko legalizien egon zen, eta jarraitzen da partida honek, eta ikusten da dagoela bolontati partida hori onditzeko. Auratermia hau galetxeran egotiana, beste inbertzio bat, dagoela hango aurrekontutan, egukindako energia planaren ondoren da, beste aukera batzuk hau ezen, eta azkenien bi aukera hau ezen, eta azkenien aerotermia hau galetxea leitxia egin izen da, hori faltadan ekintzen da hemen. Zaurretik partidie bazegoen, eta baitxe, apuratera bat ixe, kirolde gizien eta hori gizonez, sauna itxie, aurrera eramatien. Aurreko legaldizien ingen duen berdintasun plana, eta horren
ekintza desente egongo diaz, eta turismo proiektu hasi ginen garatzen horreko legaldizean, aldaketa batzukin, datorren urtien gauzatuko da. Hortan, oso ondo. Bigarren garbiketa osoetan komentatu da oso nahiratze hori jada egin da lehen aldiz jada inde zeuen. Oso batzarren ondorioz eskatu zana jada... Bai, baina esan duzu ingo dara, baina jada egin da behin. Egin dara urte, eta egingo dara datorren urtien, martxa behin jarraitzeko kontuaz. Eta gero gauzek beti adostu izan dute, adostu izan genuen, bere gara izan posizioa zen bat gauz ipini, bi ipini zian, arretzinako bai, eta urten hiru ipintzia, oso ondo ikusten dugu. Baina, markina seminen udaletxe beti izan dira ez inbertzio potentienak gerakinetatik da. Esan da moduen, martxuan ja likidazioa 2023ko inautori ikusiko da ze gerakin erremanente dagoen, eta horren arabera ikusiko da ze inbertzio bain. Hemen proposatzen dizenak, Zabala plazako proiektuek, osoki batzartu ginen aurreko legaldizean, eta ikusi zen premii zegoela, portzenteri batzuk jarri ziren, udalez ematoketako zenbat eurei, azterketa batzuk bai, eta aurrera jarraitu izena batzar horiekin, oso posibla. Turismotik lortu zen 4.000eko diru laguntza bat, ja jaso zana, kobrau zana, eta bideratu zen esperantzarekin, bai. Hor ikusten dago bat lotut egon bizan erromesen bidei buruz, Santiago bideai, eta ikusitxe titulartasuna ondoko nizen bizala, honi aldatzi ere, ondo bintzet, eskerrak hori lortu gala, eta horrein 4.000 eurok ez da izan gueltan, ez. Eko baita espazioko berrekoak eta, batzar batzuk bebai gupe egin ditu zen, bere sasoien, orduko reflexioa izan zen, TBH-ko maila, gera bat izan bizala, hartu zen estuizio bat, ikusi izan gune izan, bilera batzuk egon ziren, gero izen zen beste reflexio batzuk egon diez, salariak, beste berrantokelaak eta bat, eta horren inguruen beti uste dute beti dauztasunen lortu diala eskualiaz dauztasunez, kolako zuzendaritzakin, eta lortu izana hori eta diru hori, beste beko txikiko harrapala hori eitzeko fenomeno. Oinien beko txiki bi urtetik bera doain izate horrek bai egongo dau eta bai bida espazio geisa, orduan bai bidau, bai behar dau kolpeti horri eta berrantolatzi gune hori, argi eta garbi, pandemian ez da ikusten, segon horreteko demandari, baina bai, eta ondo ikusten dugu. Urbaso proiektutako lurrak erostiana, ingendu batzar batzute bai neikarrekin, gero batzuergo esartu zena, eta oin unibertsiari bezartu da. Horrekin, ados, bestie ura urbiltu biziek, eta jarraipen, esan proiektu horrek jarraipena bai kontuten ukitzi, ondo. Eta azpiko horretan eukilen un prozesu partazaio bat, mene ikusten dut datemat, bizidana azpiko horretan, gaur etorri dena pleno ontara, eta eukilen dut batzarrak, reflexio batzuk egon ziren, eta horrekin jarraitzie, ondo, bebai, bere denpori erun izen da, registro aldetik bere denpori erute balako, eta muralak eskakizunai baietzazen jakon, aurreko legalizio bat. Eta bide inventarioa proposame bat eukilen duen, zeskatu zen, beti egon dizalantzak bai edo ez itxi, eta oin aurrerekiti ere, lehendik datozen beste egitasmo bat aurrera juti bat duen. Egitasmoek eta proiektuek hasitxe edo hitzegin dezegozenak eta aurrera itxi oso positibo ikusten dugu. Laroz eta igoz bai partidie, kreditu aldaketa bidezun hartu genuen, EH Bilduk ezetza bozkatuan, momentu hortan, eta bitxorra zehazte bai batzarrak eman izan duguz, eta baitxe Laroz eta igozeko bastante egikoekin. Eta lortu da bai beste konfinantzazio bat, horrepe asko posten gaitxu, udalako lan bitxia aportago izango da belako, eta aurrera joan izateko zerren zain jumidaren sektoria. Guk proposatzen dugu bai, ikusten da hemen ja nahiko lotue, akatik esan da moduen aurrekontue, baina gure aldetik, gupe oinarritzen aprobatuk hauteskundetara aurkeztu genuen programan oinarritzute, hor atletismo piztie bere garaizen, zeuen aurrekontua, 55.000 inguru, entorrezen enpresa bat, atletismo erabiltzen daren erabiltzaiekin bizita bat ingen duen,
Eta hori berritzi, ondo ikusten dugu, barro eta kanpo futbola guztiz berrituta gero, eta alguen panprak aurrekontu bat, eskakun horren beste guztau, beste bat eskatu dugu, 98.000 euro da, guztauko jakun egitasmo hori, fetxa bat aljako eta ikusi alda, baina gu proposatzen dugu hori egitasmo aurrera edutie, eta kirolde gisen, ikusten da, mailego dagoela, mailego hori ordaindu behar da, eta baina beste fase batzute aurrekontu eskatute egunken. Eta igur geixen, momentu honetan kejasko daz, uran temperaturi zelako da, guk lortuen du nolabait 27 gradu mantentzia, esan erretzea izan, zelegi esaten dau gradu bitxiaz betetzen dela, baina erabiltzaileek izango izan pozik. Eta ikusten da, piztina txikixen, hotza paseten dara, eta inguratzailea eitzeko 108.000 aurrekontu bat dau. Gustauko jakun hori bai, kiroldegiko horrengo fasi bai, legealdi honetan aurrera edutie, eta hor frontoi txikixen bai, sasoien indendu berba lurraldeko batzorde baten, nahiko deseroso jenti egoten da eskupilota partiduk ikusten, eta nolabait, azterketa bat edo itxie zer egin leiken, izango izan ikerketa bat edo proiektu bat, ez da apurbatik guztie, apurbatik ikusitxe bai, pilotiek, bai zestaz, eta eskuz bai, zela puntar hartu daben, igual, ez dakit, gauza batzuk ingen berba, kristal batzuk, ez ikortina batzuk, ez dakit, hor zozer ingen duen berba, guztako jakun bai, hori nola bai, eltzi bai, eta aurretik indako planak, energia planak, berdintasun planak, karrera planak, hor dago esen ekintzak edo horredanak, legealdi honetan aurrera bultzatzea. EAJ-koa diren horrekotu honek, duten gauz, ez da gobernu berri honek, ez daudela zer egin, euren jarraipena bakarrik, ulertzen dudan agaitik, eta zuk oso ondo espliko duzun agaitik, ekintza asko dira, lehengoan jarraipena, eta hain zuzen ere, horregaitik, udalonek ez daukit, margen askorik, ezelako, zeuk aipatzen duzu esan, atletismo bandrak, irudek, bestea, eta bestea. Orduan, zelan jarraipena erabaki dugun ematea, orko askori, aurrekontua da, danak, eta daukagun margena. Beraz, amendan 14an aurkeztea, eta aparteko prozesu parte hartzailerik ez egitea, hain zuzen ere oso lotuta egon garelako. Zehazitako proiektuak edo ja adjudikatuta egon direlako, edo hasitza eta konpromisoak hartuta. Orduan, ezelako margenik gabe egon garenez, azkenean prozesu parte hartzaile batek alperriko emaitzak emoko zen. Eta ja gentozen hainbat eta hainbat batzorde, batzar ireki, eragileekin batuta, eta hortik jaso behar gendun informazio guztixe. Eta zalantzak uki badu, zindartzinoren batean, zuzenean batu gara. Zego batu zarien pertsona guzti horrekin, geupe hainbat bilera egin duguz. Eta beko bentarekin, aipatu nahiko neuke, bilera bakar bat bera bez, ezen dula egin, zuzendaritza guztiekin. Aurreko agintaldian, onartu zen, makina behatzeik eskatu gotzuen ikasgela bat, eta direktamente ikasgelaren proiektu egin, eta ikasgelaren proiektu hori gauzatzeko aurrekontua. Ezelako batzar, elkarlan, eragileekin batu, eztabaidatu, adostu, eta ezelako prozesurik egin gabe. Beraz, hor zuzendu egin behar dutzu. Eta beko txikik behar dabela, beko txikik ez dau behar, orain doako dalako, beko txikik behar dau, azkenengo agintaldian bizita bakar bat bera ere ez dauelako egin alkateak beko txikiko barrakoietara, eta beko txikiko barrakoiak dagozalako osasun aldetik lotzagarri. Humedadez beteta eta umeak dagoz oso egoera eskasean. Eta hori dela eta udal gobernu barri honek lehentasuna beko txikin jarri dago. Urbasorekin eta Neikerrekin, bai, adostuta egon dira, baina zelako aurrera pausurik eman barik. Eta zeuk esatu duzun moduan, beren momentuan, igoz eta larrusekoari ez jakonesetza esan. Esan jakonesetza, kreditu aldaketa batean, ez dakitzen bat milioi euro lotzeagaz. Eta partida berean, gauza bat eta beste bat, eta ezelako kajon desastre batean sartu zirelako kontu guzti horrek ezelako plangintzarik egin barik, omen ekartzen dugun moduan zer goazen ekartera edo zertan inbertitzera goazen.
Bestetik, zeure egiten duzu zen proposamena, puntuan, etorten danean, eta aukera daukagunean, eta ez dut ikusten aukerarik egongo da, 2024an, zehar, ikusitxe, zelako inbertsioekin gabizen, aztertu ingo dugu. Barriro errepikatzen dut, hasieran aipatu dutena. Gure ikuspegia, udal gobernu honen ikuspegi berdintzaile bat izango da. Eta ez zelako inbertsiorik egin aurretik, aztertu egingo da, inbertsio horrek zen nolako eragina daukan zehar lerro guztietan. Generoan, berdintasunean, behar izana dauken pertsonengan, eta abar. Ez daukagu zalantzarik, piztina inguratzailea behar dauela, piztina txikia baina piztina handiak bai. Zuek 27 gradutan negoziatu duzu eta gu 28 gradutan ari gara bai negoziatzen, bai? Eta frontoi txikian eta kiroldegiko fasea, zu zeuk esan duzu, amortizazio 4 urtez amortizatu behar dugu kiroldegian egindako lanok, eta amortizazio hori eta zorrak kitatu arte, udal honek daukaz eskuak lotuta. Energia planarekin jarretuko dugu, harrera planarekin, berdintasun planarekin, ze berdintasun planak geukasi gendun. Udala, bi agintaldi, orduan, jarraipena egon mongotzago, jakina. Eta 5.000 euro gehiago. Eta 5.000 euro gehiago plan hori gauzatzeko. Esan dutenean bardintasuna, esan nahi dutena da, pantraka esate baterako, eta ez dugu pantrakaren kontrako ezer, eta egin beharko da. Baina kasualidadez, berdintasunetik eduki gendun, genero ikuspegitik irigintza lantzeko batzar batean, eredu moduan, jarri jakun, pertsona aditu batzuk emoskuen, pantraka, guneen, edo eremu, ez da, hiriko eremuen maskulinizazioaren inguruko eredu ezera. Hau da, pantraka jartzeak, suposatzen dau, batez be, mutikoek erabiliko daben gune bat izatea. Beraz, pantraka jarri beharko bagenduke, guk eskatuko dugu azterketa bat, sustatze lan bat, edo benetan balorazio bat, horrek zer suposatuko dauen, genero ikuspegitik, edo bestelako ikuspegi. Eta orduan, udal honek zeukaritatu duzun moduan, berakina eskuragarri dagoenean, edu beharko dotze, baina ipatutako proiektuei, edo baita zeu ekarri duzun esan, proiektu honei be. Eta orduan, banaka egingo dugu egin beharreko azterketa. Eta hauxe da, nik esatuko daukat. Ez dakit beste inok. Aurreko agintaldiko aipamena egin badelako. Hombre, nik aipatzeko esan duzu, aurreko agintaldi zen, aurrekontu parte hartzaileek aipatu dozuz. Bueno, nik ez dago esango parte hartzaile danik etxe guztixetan, inkesta, 4 galdera, 5 galdera, 6 galderako inkesta bat, papel bat bisaltzen daren etxera, eta ez dakizen bat erantzun jaso ginen udalien, ez dut uste hori parte hartzaile inundik inora danik. Uste dut, maizetzetik, edo ekainetik, ona, arlo guztixetan, parte hartze gehisa egon dela egin dugu zen bileretan aurrez aurre, gentiaz, eta ekarpen handiz hauek jaso itxule papel soil bat buzoietan sartute baino. Hori da esatuko duketen, orduan ez dakit zer ideitzen jakon parte hartzaile eta zeri ez. Geratzen jakuna da, boskatzea. Nik uste baten erantzutu komentatu zuen puntuet. Horrema bat, bekoentako partida bat ipin izan, eta ez dut kontatu izan, zeskatizun egon zen bekoentatik gela bat gehi itxiana, eta batzarrak egon ziren, eta guztiek pasaudio bi kontzeilutatik, bai hezkuntzatik eta bai TBH-BH-etik. Orduan, jakitu non da gure solpartie, jakitu non dire arajun dizentanak, eta komentatu izen da, bai. Bekoetzik ere, bai indiez dizitak, idoia zinegotzize zegoen, idoia zinegotzize bai itxubizitak, bai egon da pendiente, eta bai jun izen da. Barrakoiek iraun bita zegoezen, EH-Bildu agintaldi zen, bai. Eta jarraitzaren hor. Osea, iraun bita doz, aspaldi. Orduan, bilerak, bai, egon diez. Larroz eta egon seguruz, derrigorrezko esan partida bat itxia ere indiru laguntza sartu izateko. Derrigorrezko esan, bilera konzien eurekin,
Oroloz, arduradune hortan, eta Gaztantegi Bixetarra ere bai, momentu honetan Bizkaiko Foru Aldundiko nekazaritza diputatu da Arantza Dutxaz, bai, ginen, duen lan dute dauz, eta beharrezko ikusten zen, bai, gehin diru laguntza hori lortzeko, partida hori gauzatzie, bai. Bueno, prozesu batatzein inguru, txaperi iritsi zedako, azartiko hortan, eta berdintasun plana edago kizonez, bai, Bilduk Iban Legoko berdintasun plana, jarri gaitxo zen dugun batzak guztitzetan. Iban, ondala Legoko agintaldi zen, baina bigarren agintaldi zen esan berdintasunarekiko ikusitxe, argi eta garbi galdetute da mendu daletxien, eta ez da lain indonak ekintzari, pertsona bat zinegotzi bat arduratzen zen hori buruz, itxin izalapur bat, eta bai ikusten edu alderdi bizetatik, bai atzikitu eta bai EAJPNV-tik, berdintasun plan barri bat itxia eta garrantzi zemotik aurrera erutia. Zeren aurreko uon ginen, baina aurreko lagurtietak esan egon apur bat, alde batera nolabait itxitxe gomazan, bai? Nik gauzatxo bat loiz, justo ganera ipatu duzu zinegotzi hori, justo hemen berdintasun plan bat badamen, dalien lehenengo, justo zinegotzi hori gaitxik dagoen. Orduan, berbak zain biogoz. Berak zabaldu hemen berdintasun planarako bide hori, eta orduan pentsatu kontu zen bidala behar da. Beste, bale. Aparkatu, nik arrespetu lanaz, eta zantot, leheko Bilduk Ibana, argi eta garbi, eta lehoko lagurtietan bai egojako nitarra, arraskixe da, txostena da, zeitzo parte hartuen, argi eta garbi, baina bigarren legalizien, zan jarraitek. Horregaitzik erabaki izan, eta hor batez onartu zen, berdintasun teknikari zeukitzie, bai, abestu zen, omen hau zein proposamentik betien, nortzuk egun bigarren berdintasun plan aurrera, eta beti eskontikun izenga hori aurrera eruteko eta garatzen. Eta noski, hori zinegotzi bat, edo Bildu bere sasoien, ondala urte batzuk, hori aurrera itxien beti barrien egitea. Berresten dute, garrazik esan dakoa. Agintaldi horretan ni egon nintzen, eta berdintasunari lotuta, gauza asko. Baina, zuzentzeko igoz eta larruz bai, baina gauzak zuzendu dira gu da gobernua sartu garenean. Ze adostuta aukidozuna zu bitxor orosekin, gero hori ezin izan da gauzatu, zuek pentsatutako moduan. Eta irtenbidea, geu topatu behar izan dutzegu. Orduan, 50-50, bale? Eta beko benta, gela barri horren barri, neure bitxartez euki gabe, hemen urrian edo irailen, lehengoz. Beko benta jakin behar da 3 zentro diela, Orduan, beko benta LH-ik euki dau gela barri horren barri, hemen, gu bilera batera ditu gendu zanean, danak batera. Orduan, eskola kontseilutik, pasoko zain, markina BH-itik, ez bestetik. Eta nirak edera markina BH-itik, igez, kontseilutik, gai hau, etzan pasa. Eta, hoxe doken nik erantzuteko. Bai, pasau zain nijo nintzen, eta idoia zantzuten, idoia bai batzartzen zen, eta beko txikiko batzartan. Eta bera arduratu izan da, ez iban beran agenda izekun, eta kontseiluek niguten nintzen. Eta hori, lehen esan dutena, berresten dut. 4 urtetan, markina semengo alkatia, ez da joan beko txikira. Bai joanaz, eta joanaz gainera, udaleko teknikarisekin, eta ikusten onginen dira jolasgune hori kendu alzan, eta onditzu alzan, eta zerrein alzan. Eta ikusitxe gero, zer eman dagoen miena, eta ez zebela erabiltzen barrako horrek, momentu horretan, esan erabaki hori. Ez zebela erabiltzen ez da egixe, nire zenni bertan egon da horrean, eta nire zenni egon da bertan, zuamen agintaldian egosaren bitxartien, eta egon da bertan ikasle. Eta egon da barrakoietan bertan egon ikasleela. Ordu, mesedez, Luis, eskatzatzut? Listo, hemen itxiko. Positiboetak ikusten dugula... Positiboa bai, positiboa ez da gezurre. Positiboa da ez da bai da, gezurre ez da positiboa, Luis. Gezurren ez da bai da, bai. Jotik inora. Bueno, baina nik esatotzut, barrakoi horrek azken urtietan erabili dire, eta ikasgela moduen erabili dire. Eta iraungi dire, azken 4 urteetan, ze ja, epe bat euki dabe, 10 urtekoe, eta azken 4 urteetan ja, bera ekin dabe. Bai? Eta egon da, ja, egoera negargarrian. Punto. Bakarrik esatut hori, eta horri, erantzuna emango jako. Punto.
Oso pozik erantzuna motio, hortan guztiz ados gauz, eta gainera, seguru, ume gehiago jungo dizela, eta espazio hori lebatzeko asko zobeto. Beti be, informazioa lagarren zete gozen inguruen, beti be informazioa eukitzen da momentuen, bere momentuen ere diru laguntziek 180 emoko eskun, inbertsioa egitzeko, eta gero ikusitxe eze puntuazioa eta zera aldatu zen, zeira aldatu zen guztiz ere diru laguntzek kriterizue, ezaban emoten. Informazioa izan da, gero, daukeguna informazioa bera funtzioneten dugu, eta esaten dut, aspekto positibo moduen, aurrera jarraitzie eta aurrera juntie, positibotzat jo dugu, bai? Puntu hauk, guztiz positibotzat aurrera jarraitzea. Orain tokatzen dena da, aurrekontu proposamena bozkatzea, bai? Aldeko bozkak, aurkako bozkak, abstentzioiek. Jaso duzu eztaidatze? Hurrengo puntua. Udalbiltzan... Ez baina postu bide bai hori jo... Bai, boskatu egin behar da. Lanpostu zerrendan, izango litzateke igezko lanpostu zerrenda bera, baina eguntutan da aipatu dugulako, agente bat gehiago udaltzainetan eta administrari bat gehiago diru zaintzan. Hori eta hori komentu dut, agentea indartu egingo leukela zerbitzua. Aldeko boskak? Nago batez. Laugarren puntua, udalbiltzan sartzeko ebazpena. Udal gobernuak proposatzen da, udalbiltzan sartzea, batetik ikuspegia mugaz gaindiko, Euskal Herri horren ikuspegia eman eta eraikitzen jarraitzeko beharra ikusten dugulako, eta udalbiltzak landu eta garatzen dituen lanildo eta proiektuak energiari edo energia eta burujabetzari lotuta, inkluso telekomunikazioen burujabetza, hezkuntza, kulturan dituen proiektuak eta herri txiki moduan elkar aberaztu eta elkarlan bat egiteko aukera ematen dozkula, eta udal gobernu honek proposatzen da udala udalbiltzan sartzea. Argita garbi ditzen proposamen politiko badala, berez, izan dut konpartidu zen duen idatzi zen, gu ez da kontra lanildo honen lan proposatzen dien lanilduen kontra, gu ez dago jakun horre lanildu zuzenien, pakinezunien izetie, eta gu aurreko legalizien udalbiltzatik atera ginen, ez dugu eskatuko alde, ez dugu eskatuko kontra bezea, kasu hortan, bale? Aldeko boskak, kontrakoak eta abstentzioa. Onartuta orduan. Hurrengo puntua, dentsitate baxuko 28. eremuari bidaurretari buruzko hirigintza hitzarmena indarren gabe ustea. Hitzarmen hau zehazki dago lotuta herritar batzuekin, jabe batzuk, gehi juntako jabe nagusiena den beste bat, eta udala. Hitzarmen hori lotu zen, rotondatik datorren bideari lotutako hitzarmen bat da, bere momentuan indargabe geratu zen, aurreko pleno baten, alegazioak aurkezteko sasoia egon da, alegazioak aurkeztu dira, eta udal honek proposatzen da, ontzat ez emotea eta jarraitzea indargabetze horrekin. Indargabetze horrek gero bai emango leuke, interesdunek errekurritzeko aukera beti be edukiko leuke. Orduan gai hau landu dugu batzorretan eta aurreko plenoetan, beraz ez dago berezi igual errepikatzea, indargabetzeko erabakia bai. Eta seigarren puntua, mozioa. Udalera heldu da mozio bat Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak aurkeztua, eta niri irakurtzea tokatzen jate eta bozkatzea. Mozio honen alternatiba bat ere EAJak ekarri dau. Horren irakurketa, 50-50.
Venga, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak egindako txosten honen bidez, 2023ko gutxieneko pentsioa 1.080 eurotan esartzeko gure berehalako eskaria bultzatu nahi dugu. Eskari hori estatuko gobernuari zein EAEko eta Nafarroako gobernuei zuzentzen diegu. Azken horiei gainera eskatzen digu gaur egun 783 eurotan dagoen gutxieneko pentsioa finkatzen ez den bitartean, gutxieneko pentsio hori 1.080 eurora arte osa desatela 14 ordainsaritan. Txosten honekin urrats bat gehiago ematen dugu gure eskariaren azalpenean, eta EAEko eta Nafarroako beharrezko aurrekontuaren zenbatezten ekonomikoa kalkulatuko dugu. Gainera txosten horretan ikus dezakezuen bezala adierazten dugu eskaera hori premia sozial urgente eta justiziazkoa dela. Erakunde publiko herritarrei bizi baldintza duinak bermatzeko behar diren erabakiak hartzeko bete beharra dutelako. Baldintza horiek lanetik etorritako diru sarreretatik ez duten adineko pertsonen eta pentsiodunen kasuan gutxieneko diru sarrera nahikoa bermatu behar dituzte. 1.080 euroko gutxieneko pentsioa esartzeak nabarmen murriztuko luke pentsioen dagoen genero aldea. Bizi kostuaren igoeraren arabera pentsioak ez errebalorizatzearen ondorioak nabarmenak dira. Txostenaren 13. orrian ikus daitekeen bezala. Egiaztatzen txostenak dio. Egiaztatzen dugu azken urteetan LGSA 641,40 eurotik 1.080 eurora igo dela, baina gutxieneko pentsioa 601,40tik 783 eurora baino ez da igo. Pentsioak soldata geroratuak dira, zalantzarik gabe, eta haien zenbatekoa zuzenan lotuta dago jasotzen diren soldatekin. Beraz, gutxieneko pentsioak ere, gutxieneko soldata izan behar du erreferentzia gisa. Onartezina da, 2011an gutxieneko pentsioan gutxieneko soldataren 93,7 izatea eta 2023an 1,72,5 izatea. Gaur egungo bizi kostuaren hazkunde esponentzialaren testu inguruan, gero eta pentsiodun gehiagok eten egiten dituzte etxebizitza osasungarria eta bere harretara egokitutakoa, elikadura osasuntsua, osasuna eta harreta eraginkorra bermatzeko mendekotasuna artatzeko dituzten beharrak arintzeko eta abar. Gaur egunean 1.607 pentsiodunek 1.080 eurotik beherako diru sarrerak dituzte pentsioengatik eta horietako gehienak emakumeak dira. Gutxieneko pentsioak aldagai guztietan emakume izena du. Izan ere genero arrakala horren aurrekari dira soldaten desberdintasuna eta emakumeak alde bakarretik esleitza ordaindu gabeko edo gaizki ordaindutako lanari ugalketaren eta zaintzaren esparruan. 1.080ko aldarrekapen horrek duela 5 urte baino gehiagotik gure mobilizazioetan parte hartu duten milaka pertsonek ematen dioten zilegitasuna du. Ondorioztatzen dugu ez dagoela arrazoi ekonomiko eta politikorik ez egiteko eta ezin dugu egun bat gehiago itxaron. Markina Xemen udalaren osoko bilkurari honako erabaki hau eskatzen diogu. EAEko jaurlaritzatik eta legebiltzarrari demandatu 180 eurora arte osatu dezaten pentsiodunen gutxieneko pentsioa 14 ordainsaritan 2023ko urtarrilera arteko atzera eraginezko ondorioarekin. Eta 2. EAEko jaurlaritzari eta legebiltzarrari jakinaraztea udal honen osoko bilkuran hartutako erabakia abenduaren 21ko egun honetan. Mozio hau bozkatuko dugu eta gero zuena, bai? Mozio honen aldeko bozkak? Kontrakoak? Abstenitzen gara. Eta arrazoien ez dago. Hori abstentzioak? Bai, orain esan. Dokumentu honetan ez da aipatzen estatua inondik inora eta momentu honetan pentsioena kompetentzia hori eskatu da gure izatea, baina estatuarena da. Orduan mozio honetan ez da inondik inora ez aipatzen estatuari. Guk aurkeztu dugu beste mozio bat eta irakurri bat dut irautzi. Bueno, ni pentsatzen dut irakurtzea begatzen dela baina zueitoketa jatzue zuen mozioa da. Tema serioa da, tema badakigu darako oso tema serioa da eta danontzako dela. Pentsiodunek danok izango dira. Pentsio buruzko mozioa. EAJPN-ren aldetik ezinbestekoa jotzen dugu pentsioen sistema publiko nahikoa eta iraunkorra bermatzea. Babes sozialeko elementu izan dadin, bere izaera publikoari eutziz, finantzaketan zein kudeaketan. Eta gizartean txirotasun arriskua eta gizarte bazterkeria saihesteko tresna izan dadin. Horregatik,
gure alderdiak, denbora darama ibilbide horri bat lantzen markatu eta implementatzen. Madrilen eta eskola legebiltzarrean. Pentsioen alorrean hobekuntza nabarmenak lortuz. Zentzu horretan lortutako akordio zabalen bidez. Aldi berean, euskal erakundeak funtsezko esfortzua egiten ari dira pentsio hori baxuenak osatzeko. Iazko abenduan, Eusko Legebiltzarrean onetsi zen 14/2022 legea, inklusiorako eta diru-sarrerak bermatzeko euskal sistemarena, euskal gizartean bazterkeria egoerak saihesteko. Bestalde, gai hau estatuaren eskumena dela kontutan hartuta, uste du Euskadiko pentsiodunen egoera hobetzeko ezinbestean bete beharreko baldintza dela. Gizarte segurantzaren arloko eskumenak Euskadira berehala transferitzeko jarduketak hastea. Horregatik, belaunaldien arteko elkartasunaren bermatzaile eta bizi baldintza duinen funtsezko oinarri izango den pentsio sistema publiko baten defentsarako ondorengo mozio hau aurkezten dugu. Hori dela eta ondorengoak adostea eskatzen diogu Markines Hemengo udalari. Bat, Estatuko gobernuari eskatzea Eusko Legebiltzarrak 2018ko martxoaren batean gehiengo zabal batez adostu zuen akordioan xedatutakoari erantzunez pentsio sistema nahiko eta jasangarria bermatzea, elkartasunean eta gardentasunean oinarrituta, pentsio duina jasotzeko eskubidea betez eta egiazko finantzaketa iturriak direla medio, pentsio duin eta aurre ikusgarriak ematen direla bermatuz. 2. Estatuko gobernuari eskatzea, gutxieneko pentsioa duintzeko esfortzua egin dezala sistema elikatzeko diru-sarrerak handitzera bideratzeko neurriak hartuz. Sistemaren beraren gastuetan eraginez eta lanbide arteko gutxienezko soldata erreferentziatzat hartuz. Estatuko gobernuari eskatzea, lehen puntuan aipatzen den akordioa gogoan eta Euskadiko pentsiodunen egoera hobetzera begira ezinbestean bete behar den baldintza dela aintzat hartuz, urratsak ematen has dadila, segurantza sozialak, eskuduntzak Euskadiko erakundei transferitzeko. Gernikako estatutoan 3/1999 lege organikoaren 18.2 artikuluan eta aldi baterako 5. xedapenean jasotzen denarekin ados. 4. Eusko Jaurlaritzari eskatzea, Eusko Legebiltzarrak 2022ko abenduaren 22an gehiengo zabal batez onetsi zuen inklusiorako eta diru-sarrerak bermatzeko euskal sistemaren 14/2022 legearekin ados, pentsio hori baxuenak osatzen jarrai dezala, hiritargoaren bizi baldintza duinei eusteko eta prestazio hau Europako estandarretara egokituta dagoela bermatuz. Eta 5. Estatuko gobernuari eta Eusko Jaurlaritzari ezagutzera ematea udan honetan adostu den akordioa. Irakurri dut euskeraz, erderaz dago, bai nahi dut edo nahi dugu esan, aurkeztu dugula mozio hau, eta prest gauezela horrengo antolakuntza batzordeak iratzen, ikusita probat pentsiodunek aurkeztu da dena, eta gudeko guna eta seguntzako importantia da estatuari eskaera hau, adostu bat dugu bateratu bat, eta bateratu bat prestatu eta orduan bidaltzea. Eta erabatera plenora, horreko pleno batetara. Nik erantzuta topetan jazer, hau ez da lagun erabaki, hau ez da Bilduk aurkezten da emozio bat, hau da pentsiodunen mugimenduak, eta orduan guk ez dugu ezer adostuko, edo ez dugu ezer negoziatuko. Zagitu zuen emozioa tokatzen da iguale boskatzea, eta gero iguale erantzutea, EAJ-aren emozioaren aldeko boskak, aurkako boskak, abstentzioak. Nik hemen nahiko nuke ondala gitxi Markines Hemengo matematikari zagun batek, zazten letratakoak berbak erabiltzen dugu zela, baina berbak putzak direla. Eta asko gutxi berbak ez dabela ezer esaten, bai? Eta zuen testuan duin hitzak ez dabela zehazki esaten zer da duintasuna, bai? Noraino heltzen da duintasuna.
eta numeruek, ostera, matematikari horrek esatuzten, numeruek bai adierazten dabela non dagoen muga hori, zer dan asko eta zer dan gutxi, eta zer dan duina. Eta uste dut Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak numero bat ematen duela, eta numero horri referentzia egitea ezinbestekoa dela. Eta da, 1080 euro. Eta horregatik bozkatzen dugu ez abstentzioa, baizik eta kontra. Vale, uste dut dago zera ados, zu esan duzunaz, zifra horietan, dago zera ados. Baita, orain arteko konpentsazioa eta guzti hori gehiengo handi batez legebiltzarrean onartu da, horretze bildu dago, bai, konpentsazioko zenbateko horietan, eta prozesu honaz hitze gauz, estatuari eskatzea kompetentzia hau, eta orduan bai, adostuko dugu, bai, legebiltzarrean, ez da udaletxeko kompetentzia bat hau, inondik inora, eta adostu beharko litzateke legebiltzarrean, 1080 edo dan zifra izatea. Bueno, ikusten dugu, EAJ-ri kostatu egiten dagoela, zifra bat esatea, ez da udalaren eskumena, badakigu, baina da, aipatzea, gitxieneko zifra hori dagoela, hortxe dagoela langa. Bakarrik eskatzen dabe hori, bueno, ez da EAJ gai hori, langa hori, marka hori markatzeko. Bai, ados gauzela 1080, baina uste dute emozio hortan falta dela, horregatik ez dugu urtu kontra bota, falta dela estatuaren aipamena, bai. Prozesu baten gauzela kompetentzia hori berreskuratzeko. Bueno, eta 7. puntua hartutako erabakien barri emotea, emon jatzu hor hartutako dekretu erabakiak eta, ez dakit oharrik edo daukazuen horregi lotuta. Ez. Eta azkenengoa, zinegotzen galderak. Nik bate niko neuke udalgintzan sartzean ingurun hori parti horreti jogeko da. Ez da zu itzulera importante bat eukian dela, ze itzulera mota gara. Dauzain bat proiektu, partida horren bitxartez parte hartu aldugu hainbat proiektutan, eta proiektu horrek karriko dozku herrire esapatako zenbait sormen lan, kulturaz lotuta esate baterako, badauka zehazki aholkularitza, prozesu bat edo aholkularitza zerbitzua eskaintzen dabe esapatako energiaren inguruan. Nahi orain arte, udalak ordaindu izan dituenak, beste bide batzuetatik, besteak beste. Lehiaketa batzuk ere antolatzen direnak, bebai, udalak bere kabuz antolatu beharko balitu, bebai, kosto ekonomiko bat izango luketenak. Turismo euskalexe, penados guez, bebai. Bueno, bai, eta hor dago parte bat deitzen dena ergintzarako udalagentziaren barruen daz, burujabetza alde batetik eta norgintza bestetik. Eta norgintza horren barruen dagoz bi proiektu. Lurgida, garatzen dagoena gehiago, eta geureti sortuak. Geureti sortuak ja Euskal Herri osuen, 7 lurraldietan, martxan egonda, kasureko Eztiortza Bolibarren enkidabe hori martxan, egonda sortzaile bat, iparraldekoek, kasu honetan, aurreztin beste bat egonda eta bat, eta gero horrek sortzaileok sortzen dabena, erredundantea dan arren, sortzen dabena, gero herrire dator, baina ez bakarri zure herrien egonaldize indaben sortzaile horrena, beste batzuen ape bai. Hau da, kulturaren arlotik, 20.000 euro horrek zati handi bat, zelan edo alan esateko amortizatuta geratuko litzatekez, gero horrek revertidu ditzen dabelako herri zen. Dana dela, guk eukidogun dokumentu bakarra da pasau jatzuena da noi, baina gaur bertan jaso duguz beste batzuk eta bialduko jatzuez, ze gaur bertan jaso duguz. Eta hor zehazten da askoz gehiago, zertan sartuko ginateken eta zelan egingo dugun aurrea. Eta azken baten lehen aipatu dugu eta portsu bat lotzeko gauza txiki bategaz, baina oso importantien nire ustez parte hartzaile eta ez parte hartzaile eta lehen komentau da hemen. Herri honetan azkenengo urtea askotan, eta ez azkenengo lauretan, azkenengo urtea askotan, eindan batzar parte hartzailea ondizena ondara 15 egun egin. Ez da egon, inoiz eurek eragileek esan da, hainbeste talde batera batute gela honetan bertan. Inoiz bez. Bi batzarren die eta bizek izan die itzela. Orduen, hor dago demanda ikaragarri handi bat, badeko zuen hemen testigu zuen zinegotizia gozatako, demanda ikaragarri bat dago herritxik, kirol arluai
larregizko, gehiagizko garrantziziek, hori bakoitzak deuke bere iritziziek, nien ez horretan sartuko, emote jakola eta egon zen, eztabaida oso potentie, eztabaida sanue, eztabaida ona, mai gaineratu zana, eta hemendik aurrera, gainera lehen bebagunken asmoe, baina konbentzimendu handiagoaz gainera, kulturari be, kultura oroa, gauza askotan, horbe jarraipen handi zoitzeko. Eta udalbiltzaren atal behar bada txikixiena da, baina revertidu edo esan dozune azier galdera horretan, parte handi bat, kasu konkretuetan horretara etorriko litzateke. Eta gero aparte, beste hainbat jardunetan. Azken baten da ez da erakunde bat, zazpi lurraldia batzen ditune, eta gure ustez oso importantia dena. Beste ekarpenik, ez? Alderarik, ez? Erritxarrek, alderak, ekarpenak? Bai, nahi bat. Horre, hartu duzuen erabaki zen bason lurrek erosteko, zer ikusi didoko bakarrik, herriko ura zer ikusi didoko zenakin, hortik aparte, dakuzuen politika bat, zabalten, eta baitxabe, urtero jarriko duzu partida bat, edo da gauza puntua bat. Ez. Aurten partida hori bideratuta egongo da horra, urbaso proiektura eta bai dago lotuta urarekin, baina aztertzen ari gara eta gure asmoa da urtero partida bat, 25.000 bat euro, gainera da gutxira bera pentsatuta daukeguna, eta badaukagu identifikatuta adibidez Larruskainen zona oso importantiak eta urekin be lotura daukenak, bai, neurri batek, baina baso lur eta herri lurre interesgarriak udalak eskuratzeko eta herritxarren eskure lagatzeko. Besterik? Azken gauzatzu. Nik uste sensazioei ez dakit hemen gaur publikun edo etxetik ikusten zaguzena plenoetako sensazioei zein da nik epai azpimarratu diko neuke jarraipen badagoela eta posiko zela horrekontuntan eta guzen partidak jarraipen badaukelako aurreko legealditzi datozenak eta hori positibun eta balori jartzen dela. Nik uste hori azpimarratu dira guztiz, bai? Eta ez da pasetan ezer, ekintza batzuk oso baten egin ziren, gero ezien egin eta gero hartu, beti berdintasune hau bat ezen dugu aurrera. Eta, oinapur bat, gogoratzen apurtxo bat, momento beran igual ez datorten burure, gutxi bire bezita bai eta bai publiko bat duen zare sozialetan, indak epertzineiek bertan orduen eta zuzendaritza segondako negoa egon izenaz, bai. Hoxi apur bat, ontxako da batera, bai. Eta, aldetik urti bukatzen gauz, eta ondo pasau. Urte berrien bat, zaki guztiak komedia alalanei, irakitatatik emoga dela, baina. Ezkenengo puntu bat. Hoxe, urte barrion, danoi, amentzo zenoi, eta batez be politikoei, gaurko neukon preparaute, baina ez duzten aztigi, paritxo detaietxo bat daukete politikoetako bai, helduara zein gotzuet datorren zero pasetan basarie. Kibu batzuk ikusi guztiak. Zein? Kibu batzuk ikusi. Ez, kibisek hartzeko dira, itxurrutiak ekarteko, etzeko kibisek horrek dan hartzeko, eta abezki hori negozue, zer hortze da, zer hartzeko. Baina, detaietxu eduko jatzue, eta hoxe, ondo pasa, urte barrion, eta hoxe. Barkatu dira Bai. Zagiteko zuen asmoak pasetako hori urgarruko izan. Ai, barkatu! Urkidogu gai bat, aparte sartu behar geldune, egize da, aurreko agintaldian udalak enkomienda, ez da, eiban ondarko udalaz, udaltzain lanpostu bat opera ataratzeko, udal gobernantzatik, eusko jaurlaritzatik etorriako zuzenketa batzuk jartzeko beharra edo proposamena, bai? Eta zuzenketa horrek esartzeko, derrigorra edo ikusi dugu, zuzendu beharrean, zuzenagoa zala edo garbiagoa zala, bertan bera itzi aurreko enkomienda eta enkomienda barri bat hasieratik zuzenketak ja eginda, eta horrela ezelako zuzenketari gero ibili behar izen barik. Orduan gaur, onartu behar dana da, enkomienda horren testua, bai? Aldeko boskak? Bale, hau batez, orduan,
Ondarruko udalari, udaltzain lanpostuak enkomendak emateko hori. Hor, enkomendan dagoen aldaketa bat da, postu bakarra barik, 3 lanpostu gehituko geunkez, hor aztertu gendun antolakuntzan, aukera daukagu hor behin-behinekotasuna, eureko sortzeko behin-behinekotasunara bajatzeko, aukera motosku lege batek, eta horri heldute atarako dugu 3 lanpostuok. Bai, iratze orain bai? Bai? Bai. Iratze zuretzako dute bario. Bueno, eskerrik asko bai. Bai. Bai.